Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Kaixo, gaur etorri da Momoruzar Jame, Senegalekoa da, eta Bionzunetik etorri zara, ez? Bai, Bionzunetik. Ongi etorri. Kaixo, eskerik asko. Bai, ongi etorri. Gaur aprobetxatuko dugu Momoruzar Jame hemen dauala, migrazio prozesu ez hausnartzeko pixkatxo bat iruren artean, bai? Eta, Mamaduz, noiztik zabiz hemen Euskal Herritik? Kaixo, ni Momoruzar Jame naiz, Senegalgoa naiz, 2018 etorri nintzen Euskal Herrian, eta hori, hasieran Ondorun bizi nintzen, eta oan Oiartzunen bizi naiz. Ondo, eta nola etorri zinan? Nik etorri nintzen, Frantzitik, neranean laguntzakin Frantziko bizadoa lortu nuen, eta hori Senegaletik Frantzira joan nintzen, eta Frantzitik Euskal Herrira. Bai, egazkinak. Ondo, zube Mamadu, nahiko antzera etorri zinen ez da, anaiaren bitartez? Bai, gutxi bera, historia berdina daukat nire bain ere anaiak patre etorri naiz hemen, nik zuzen hemen Euskal Herrian etorri naiz. Baina, hor gara, ja, mazazpi urtean bizitzen hemen, bergaran bizi naiz. Eta, poste naiz gaur etortzen zurekin, bizkat kontau gure bizimoruan ez, hemen Euskal Herria, eta, Senegalen. Eta zer motibatuta ero, zergatik nezin nuna etorri ero? Denari bezala ez, Afrikan gaudenean, pentsatzen dugu hemen, gure anaiak hemen daude, gure familikoak, eta beti pentsatzen dugu bizitza hemen hobeto izaten da ez, eta enbidiakin, eta lehenengo anaia etorri zen, eta anaia iritsi zenean nik hasi nintzen pentsatzen Maroko zea juteko eta itxaseko bidea hartzeko, eta orduan anaiak enteratu zenean esan zean ez hartu bide hori, pixkak pazientzia eduki, eta nik gauzako bezen dienean lagunduko nizuke, baina eskantzen dizut mesedez pazientziakin. Eta horren jarraitu nuen nire laniakin, zen igarrozan nintzen, arretzan nintzen, eta jarraitu nuen laniakin, pazientzia, beha ikaso egiten, eta hori. Eta ez desaia ez, gu uda honetan Senegalen gendela, asko juntzian, kaiukoan zain ez, Europara ekarriko zeban kaiuko horretaz, eta esaten duzun bezala ez, asko lan eta lan ez, diru aurrezten, eta buruan, ona etortzea bakarrik ez, eta hori, baina erresa da, zein gazteek Senegalarrak ona etortzea nahiko balu zer pauso jarraitzen ditu. Ez da, erresa, hasieran Senegalen ez da hemen bezala, gurasoak lan egiten dute, eta gero jubilatzen dutenean ez dakate berain semia laguntzen. Semiak lan egin behar dute, eta bere bizitza aurre zehatzeko, eramateko. Eta hori, lan asko egin behar da, dana asko aurratu, baso joten dira itxasoan lan egiten, eta pixkanak aurratzen. Eta gero nahiko dira egitzen duetenean, batzuk Marrueko zeban joten dira, beze batzuk, bizadoan prozesuare bai dago kriston negozio bezala, eta jendeare bai hortik, dirua eskatzen dute bizadoak lortzeko, eta ez da erreza oso zaila da. Bai, asko esaten da, bez? Etortzeko, baina etortzeko bide regularrean, ez? Iaia odisea bada, ez? Gehienak saiatzen dira bide hori erabiltzen, biza eskaera egiten, baina inkluso baldintza zorrotz horrek beteta be, asko kezeskua jasotzen da, bez? Bueltatuko ez dan beldur horrekin ero, ez dutze baimenik ematen, ez? Eta bide bakarra hori da. Itxasotiko. Hori da, eta ze ikuspegi dut ikusi duzu Senegaleko gaztian etorri da hemen. Elik esan du bezala, nik uste arazoa da, lehenengo enbaixadak jartzen dute krisonoztopoak gazteak bizadoa lortzeko Senegalen kasi imposiblea da. Eta 5.000 eurotik gora lortu behar duzu bizadoa lortzeko.
eta hori da lehenengo pausoan pertsona bultzatzeko itsasoan hartzeko. Claro, eta gaur egun bebai zaila da, ez? Porque jentean ez da igual urte bat zain o gehiago, ez? Hori da, gaur egun zailago eta nik uste pandemia pasatzen denetik gauzak zorrotzuko jarri dute, eskusa gehiagi zita lortzeko zailagoa da. Eta hori, bazuzan urte bateko zita ematen dute, eta horren pazientzia gutxiko baldin bagazu oizak zain egoteko ez da erreza izaten. Eta zu askotan mamadu anzarela ez gaztiekin izan dozu berba, ez? Nire aurrian inkluso ez, askotan mezu hori transmititzen ez dala buruan daukatena, ez? Ona etortzia ez dala hemen ona heldu taia nahi duzun hori lortu, ez? Eta zaila da beraiek hori ulertzia, ez? Ez da ben nahi ulertu, ez? Eta askotan ez da, baina zu etorri eta berriz bueltatzen zara, ez? Orduan... Gure hain ginenean hori izaten genuen, ez? Norbaitek gure familiokoak hemendik juten zienian Senegalen bizita familikoak, eta beti esaten zuten, ez? Bazuk ez da denek, bazuk esaten zuten hemen bizitza ez da erresa, lana lortzeko ofizioak beharra, bezala pizkat sufrimendu egiten da, baina gu ez dugu ikusten duguna behaek handaure etortzen dira eta berriro bueltatzen dira, eta orduan gu behan bizitza bezala nahi dugu. Orduan kuriosidadean gatik etortzeko izaten dira aukera bakarena. Eta azkenian, askotan esaten duguna, ez? Guk edo zein momentutan hemengo pasaportia izan da, egun batetik bestera Senegalera joan geinke ez, bidezkoen hori litzake ez. Edo zeinek kuriositate hori edo zer gauzak bultzatuta, ona etorri ikusi zer dagon, eta gero erabaki ez. Baina zoritxarrez ez da ona. Eta behin hona iritsita, zer sentitu zinuen, o zer pentsau zinuen? Lehenengo ilizioakin etortzen ga ez, eta gure honea iritsita errealitateko golpea jaso zen da. Zenik gozen az lehenengo egunak irizin nintzen ondorun gauean irizin nintzen. Gero gabez irizin nintzen, eta goizean, horrengo egunean goizean atera nintzen aneiakin, eta ondaruko plaza zegoen jende pila bat, ostiral bat zen, eta zegoen Senegalda pila bat eseita, eta esan nion aneiai, hauek ze idea hemen eseita, eta esan zidan, hemen hauek ez dute lanik, hemen egiten dira, ostiraleko erezu egiten duten nian, bukortzen duten nian hori aitortzen dira, eta eseita. Eta nik nire buruari lehenengo gauza etorzi zirean burua izan zen, nik, nola etorri nahi hemen. Hauek guzti haiek ez baldin begute lanak, eta nik honea etorri iritsi berria, haber nire etorkizunean nola izangoa. Eta hoi pizkat kezka zen, eta errealitateko golpea. Orduan ulertzen da zer, lehenengo juten dieneak ze esaten diguten ez, hemen ez da erresa, eta... Baina gaur egun, zazpi zortzi urtea zabizia bizitzen Euskal Herria, eta ze punto ikusi duzu ez, hemen Euskal Herrian, ez? Euskal Herrian ikusistena da, jendea ondo hartzen dute imigratzaileak. Eta hori, ez da dana positiboki, baina ikuspuntua pixkat hasieran itxitak egoten dira euskaldunak, nik ez naz lehenengo persona esaten dutena. Eta hori, hori zen pixkat kezka hasieran, jendeak nik ez nakin gaztelean eta euskaraz, jendeakin komunikatzeko oso zaila zen. Eta hori, ikusi puntu hori eukin eman jendea pixkat itxitza zeuden. Hemen ez dago, Senegaleko teranga hori. Ez, hori nik uste Senegal bakarik dago. Persona bat ikusi lehenengo aldizta konfiantzakin hartu eta eskuzabaltasuna horrekin hartzen, nik hori Senegalen bakarik ikusen da. Eta askotan bidaiariekin joaten ganean Senegalera hori da gehien
harritzen dutzena, ez? Hona helduga eta zelako prestatasuna guri agurtzeko, gurekin egoteko, gurekin partekatzeko, hemen kostatzen zaigu, ez? Esan behar da baten bat oso gertukoa, erogunero lanian, nun baiten topo egin behar duzu, ez? Ja hortik aurrera paus horrek emateko, ez? Eso desberdina, Senegalen norbaite kanpotik etortzen denean ja jende guztia behen kezka persona horren ondo egote ondo zaintzea, behar jun arte, beti bere ondo egote hoi bilatzen nahi dira jendea eta hori da teranga. Bueno, hemen dauko kaiuko bat, ez? Gure esan da Senegal, Senegal, ez? Ikusi duzu gaur egun soluzioa da, ez, jentean etortzen Afrikara, kaikua, etortzen Europa, hori motibo da etortzen hori biraia, hori zenbat jente hilda, zenbat jente geratu da, hori. Kaikua zenbolo handia da, ni adibidez zure bai islakoak gea eta gure isla iristen zenean lehenengo arte obra ikusten zunean izaten da. Eta gaur egun zementerio bat bezala da, ez? Jende asko olako kaiko hartzen dira Senegaletik honea bere bizitza bila eta hori soluzioa nik uste soluzioa mineko jo nondik dator arrazoi, ez? Herrialdean nola dago, nola zegoen leno oan pixkate horrezapenakin, itxaropenakin gaude, eta hori, baina nik uste leheneko gobernuak eta nola eramaten zuten herrialdeko gauzak, nik uste hori da lehenengo problema. Claro, porque nik ikusi dugu Afrika dauka danak, ez? Afrika dauka petrolio, fosfat, arraina gure itxasuan pila bat dago, zergatik jarraitu dugu pobrezak eta hori danako gaur egun. Nik uste hori da, leheno Afrikan ez genekin ze garantzia zakan gure errekurso naturala horiek, eta hemengoak oksidante adibidez behek nik uste gu minon lehenagotik ulertu zuten, eta hortik pila bat aprobetxatu zuten, eta hori, eta gaur egun ezkerak oan gobernuak dira panafrikanistak eta nik uste dute aldaketako aitzea jortzen eta Afrika leku gehiotan ez natuta daude eta nik uste dut hemendik aurrea ez da izango. Claro, generazioan dizberdina etorri da eta esperantza da. Azkenean ez da bakarrik kolonialismo horrek ez da bakarrik baliabide guztiak eta ekarri, ez? Zela esaten da buruak bai kolonizatu ditu, ez? Sinistarazi dute gizarteak beraiek bere kabuz ezin direla garatu. Eta orduan aukeratu dituzte oso ondo hainbat agintari jarraitzeko beste era batean herrialdea ustiatzen, ez? Eta, asortez, egon zean gainera arazo de xente, inok ez zuen uste oingo gobernua boterean lortuko zuenik igual baina gero horre jarraipena izango zuenik nork pentsatzen zeban, gartzela, beste, horregon zan balio dexentia, baina sortez, Senegalek erakutsi dau, ez? Edala oso beti izan da historikoki, eta orain bai herri pazifiko bat, ez? Hainbat erlijio, hainbat kultura elkarbizitzen dira era egokian, eta orain gobernu aldaketa hori eman da oso era aurretik ez? Gobernu aurreko horretan gatazkatxo batzuk egon zian, baina berriro ere Senegalek erakutsi dau, ez? Zein dan bertako gizartean filosofia, ez? Eta hori posgarria da. Nik uste dut momentua da, ez? Afrika aldatu da, ez? 70 urte, ez goiaz beti gauza berdina, baina nik uste dut alde baten da gure responsabilidades. Beste aldera, claro que occidentalak eta hori, baina, gaur egun igual, Senegal, por ejemplo, lauok presidentiak,
gazti hau, eta esperantza bat daukugu gauzak aldatuko da, eta hori ez. Lehenu esan duen bezala, oan ere alde guztiadia daude itxaropenakin eta krisonilizioakin jendea daude, eta oan nik abenduan Senegalin nintzenean ikusten nugan jendean nola gauzak aldatzen juten nahi da ez, adibidez korrupzioa oan askoz gutxiko dago, eta hori bai hasiera hola izateko pinta hona daka. Eta gure parte positiboa da, ez? Porque hemen gare eta gauza asko bebai, boltak erisa bebai, igual beste motivazioa jentiak, ez? Zelan doia gauzak, zelan mobertzeko gauzak, ez? Konseja batzuk bebai, gure semi alabakor, gure anaiak, eta, porque nik ya, askotan doia hor komentau gentian, eta ez egin kaso, baina poliki ya, gentian ikusi dauia zer dago, ez? Hemen Europa, claro, hemen gare, basutan zuete daukazu papela, lanerak eta hori, baina gaztuak hemen dago, ez? Igual gentian piensan dago, hemen Europa ya jundaia, zure bizia danak aldatu dago, baina egun danak ikusi dago, ez da kaso, ez? Bai, nik uste gaur egun leheno minon errezago izangoa, ez? Persona batei herrialdean esateko hemen zure aukera, alzu hemen aukera bat euki, ez? Ze hauango gobernuak hoi sortu du gazteaen burua. Hau da gure herrialdea, eta hemen gu, adibidez, batez ere gazte horiek behar dute, eskulana jarri behar dute herrialdea bultzartzeko aurrean. Eta hoi oso garantzitsua da, baina, leheno ez zen erreza, ez? Persona bat ere ezaten Senegalean hemen alzu euki aukera, edo laneko aukera alzu hobetu, ez zen erreza. Baina, gaur egun, jendea itxaropenak horrekin badute, eta neguzeu, gauzak hemendik pixkat pazientzia haukezkeo, hemendik urte batzuk gauzak aldatuko gila. Bai, azkenean nik uste dute dozein pertsona beran testu inguruan bizi da erosuen, ez? Migratzea ez da erreza. Suporatzen dut hasieria hemen bezala erreza izango, ez? Zela gogoratzen dozuna heldu zinean, eta hori hasiera hori, klaro, etorri zinean bizado batekin, baina suposatzen dut bizado hori epe baterako izango zala, ez? Bizado hori zen, Europa zertzeko, baina Europa zertuta gero, nire ibilbidea hartu behar nuen, nire gauzak, nire zitiko, nire egoerako bertzeko, ez? Eta hori hasi nintzen lana imigrante guzia bezala, ez? Palatera garbi zen hasi nintzen, eguten nintzen urrupila bat, basutan horri gutxigo, eta bezetan urrupila bat eguten nintzen. Zutik palatera garbi zen eta garbi zen. Eta hilabete bukaeran, eta hasieran 800 euro kobratzen nuen, eta horro asko zertzen nuen, eta hori ezen erresa, baina, basutan zerbaiten bila joten denean bat, dana oztopo guztiaiek afrontatzeko prez egun berda bat, eta ala, neon. Bai, azkenean prozesu luze bada, ez? Egoera regularra lortzia ez da egun batetik besterako gauzia. Eta gero hori, ez? Jente asko igual beba etorri da formazioakin, ez? Dauka beran, bera perfekzion eta hori. Baina gero zaila da basutan, ez? Topatzen zure lana, zu bestela, zu karpen... Arroza, zaila da, ez da zaila. Basutan gure pixkat bildur hori ez, gure ibilbide hartzeko, autonoma izateko pixkat bildur hori eukitzen dugu. Ze hasieran ditzen ga, paperik gabe, baina hemen gehienak ikusten duzu kalean saltzen batzuk mekanikoak dira, bezeak arrotzak dira, pintoriak, margozaiak, danetik daude. Baina, nik uste gu pixkat beldura dukitzen du. Baina, bakoiza ikasi dune ofizioa hemen rebai lortu ezkeo. Lortu lehike.
Inkluso batzuk etortzen diaren ikasketa ofizialekin, baina arazua bai da hemen gero ez dituztela homologatzen titulo horiek, gero prozesu luze bat pasa behar dozu berriro ibilbide hori hartzeko, ez? Oso luzea da, bai. Oso luzea da, eta lehenengo irizentza hiru urte zen, oan pixkat jaitsi gute 2 urte, lehenengo 3 urte zen, 3 urte persona bati, herrialde bati hon, paperik gabe, 3 urte hon berzu lana azteko, eta hoi oso zaila da. Eta 3 urte bete eta gero kontratu bat behar duzu. Eta kontratu hori lortzeko persona bat konfiatu behar du zuregan kontratu bat jartzeko. Kontratua egiteko lehenengo proposamena bidaltzen da, ez? Migraziora, tokate lan proposamen bat, baina, karo, igual hori gero ebazpena emateko 2-3 hilabete pasatzen dira, orduan enpresaria begon behar da hor dispuesto 2-3 hilabete eta ostean kontratu hori egiteko, ez da hain erreza. Ez da erreza, eta zure lana lortzeko hemen ez da erreza, baina hain zaiare ez da, ez? Zenik hemen ez dakat, hemengo tituloak ez dakat. Nik beti lanik banekin, zukaldean ez nun jarraitu behar zukaldean lana. Zenik arrotza izan dunaz 14 urtetik hasi nintzen arrotza. Ez nun ikusten nire bizitza bezalanik, eta gero pandemia izan denean, adibidez, esan nun, hau da aukera nire lana bilatzea, eta hasi nintzen nire mobila hartzen nuen, enpresa jartzen nuen, carpinterias, eta hasi nintzen deitzen, deiak, oye, soy un carpintero con una experiencia de tal, a ver si te interesa y tal. Eta hori, eta gero toparen Donostiko tipo batekin, eta esan zidan, nahi baldin baduzu etorri, eta zea bat ingo dizut. Foroba bat, ez, 2 asteko foroba ingo dizut, eta foroba hoi, ondo atesten bada, kontrato fijo bat ingo dizut. Eta, begia itxetak inazi, atean nintzen etxean, eta jun nintzen. Eta hori, jun nintzen Donostin, kotxe txiki bat neukan, baina oso gora zen, oso diru gutxi naukan, baina esan nun, hoi lortzeko balio du, eta, ezaiatuko. Eta joten nintzen ondarutik Donostira, proba horiek, 3 egun innuen tipo horrekin, 3 egun eta gero ja esan zian, nahi baldin baduzu etorri, ikusi duzu nola egiten duzu lana, eta bakit esperientzia asko bakazu, eta etorri eta kontratu bat ingo dizut. Horren gauzak zaila izan daiteke, baina posiblea batzutan oso... Zake bildura hori kendu, eta aukerak aukitzea, bai, klaro. Igual ez da inerreza be aukera bat izatia, ez? Pertsona migrante batentzat eta pertsona rasilzatua baldin bada, hemen aukera horrek ez da erresa. Hori da zaila, ez? Aukitzea aukera. Baina bai, norbera auki aldau, ez? Kriston aldun dut egon leik eta bai, nik aldot, baina gero azkenian horbe gora, ez da zure menpedana, ez? Beste bat aukera hori eskaini behar dutzu, ez? Eta askotan nik entzuten dutez, Euskal Herri, Harrera Herri, eta jo pentsatzen dutez, ostra, izan daiteke ez, eta ez dut esaten ez, Euskal gizartia ero, esan duzun bezala, zuk behintze sentidu zula eskuzabali jaso zaitxuela, eta hori dana ez, baina gero gisa da, azkenian sistema bera, gure bizigazen sistema hau rasakeria oinarrituta dagoela, ez? Orduan, ja bakarrik migratzaileek era sasindia ona etorri bila printzipioz, ez? Orduan, nahiko herrialde itxia da eta gero dago prozesu bat regularatzeko, berez zailtasun pila gartzen jaku, ez? Orduan, ondikan Harrera Herri izateko falta jau lege aldaketak egotia, ez? Guztiontzako mundua nahi badugu, legiak bai guztiontzako berdinak izan marko litzate, ez? Orduan, ondikan hor badaukagu zer egin, ez? Denok elkarrekin badugu zer egin, hori dengo bizen lemiakin atope. Hori da. Eta ze erronka ero, ontsa ja hemen 6 urte esan dozu zoia estela? 6 urte noa. Eta zela ikusten dozu hemen dik urtu batzutara zure burua hemen, Senegalen, ero ze okazu burua noin? Pues, nire bizitza da, pues, egunen zehar bizitzeko ez, etorkizunean etorri beruna iritsikoa, baina hemen nago, eta nire bizitza oan goz hemen da,
eta nire erronka, nire bizitza alduten guztia aurrera atertzeko, familia ondo zaintzeko, eta hori, eta nire enpresa txiki hori bultzatzea enpresa handi bat bihurtzea, hori erronka bat da, eta oan autonomonaz, furgoneta dakat, erremintakin, baina igual noiz baite gustatuko litzaiake, taller bat euki, eta SL bat jarri, eta personai zertzen, laguntzen edo kontratatzen, erronko handia dakat. Bueno, hori da gure filosofia, ez? Danka mai japuko lozinai. Hori da. Poliki, harrapamen duzu tximinua. Basua. Hori da, osea que, bueno, goiazia bukatzeko ja, bueno, programa, zure mezuak, Euskal Herriak, beze... Gainera oinego era berezi baten zaudete bai, ez da, eta zure bikotea ere, bai? Bai, familian zain gaude, eta hori ilizoiakin, eta hori, oso prozesu politxa da, zuzan zaila izaten da, baina, bueno, politxa da, eta hori, bai. Ondo. Euskal Senegaldar kuadrilla zabaltzen doia. Hala izango da. Eta zen mezu bialduko jatzen noin Senegalendaren gaztiei, eta hemen Euskal Herriko gaztiei baitxa. Bueno, Senegaleko gaztiei, oan errealea gauza aldatu ia, eta hori, pixkat pazientzia eukiezkeo, nik uste hemendik urte batzuk gu joan beharko genuke Senegalea lan egitea. Oango gobernuak saldu digute proiektu hori aurrea eramaten badute, nik uste gauzak ondo ateako ia. Eta, bueno, txalupa hori ez da soluzioa. Soluzioa Senegalen egon, lana baldin bakazu, irabazen duzun gutxi hori ondo zaindu, aurratu, eta pixkanaka juten bat jartzen noiz bait lortuko zenun enpresa bat, edo gauz pixkat handitzea zure bizitza. Hori, eta hemengo jendea, jendea konfiantzak inartzeko, ez? Batez ere nik kaleko jende horiek ikusten duzunek saltzen aterkiak, galzerriak, eta mutxila handi bat ikusten dute Bizkaran. Jende hori nik uste pixkat maitasunak interpretatu ez, ze haiek ikusten duzuen kalean mutxila bat dakate Bizkaran, baina nik bete esaten dut beste mutxila bat dute handiagoa da Senegalen. Zegirizten dira hemen paperik gabe, eta bazuk emaztia eta seme alabak usten dute Senegalen, eta aukera bakarena izaten da kalean tabernetan zartzen, eta bazutan nik ikusi izan dut taberna baten saltzaia bat iritsi, eta emakume bat zegoen, eta ezea hartzen bere bolsak zaintzen ez, babertzen ematen zuen persona hori lapurra, eta hori niri kirzoan mina eman zian, eta pena. Horren, jende horiek eskuzabaltasunakin edo begirunez, ez, behintzete, bai. Ezin baino zu lagundu esku bat bota galzerri bat, edo aterki bat erosi, maitasunakin tratatu ez. Nik uste, hoi mezu bat zen, beti barruan neukan, eta ez nun aukerak esateko, eta hoi. Oso ondo. Oso ondo, Momoru. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuen. Benetan placer bat. Bezian ezako, Bi Senegaldar, zen euskara itzegin. Eta izen berdinak indixak. Momoru Sarjame. Ez da erresa. Benetan kasualidad da. Baina, bueno, benetan asko poste naiz, eta Urengo arte. Bai, mila esker, gonbidatzeagatik, eta hori, urengo arte. Papai, agur, ai. Jokon jal. Jokon jal, harira. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak.